Urdaibai Eskubaloi taldeko mutil gazteek A4 finala irabazi dute Bermeoko Areneko kiroldegian jokatu den partiduan. Eskubaloi A4 finala asteburu honetan izan da Bermeon. Zapatuan Atletico Basauri eta Loyola taldeen arteko lehia izan da lehenago eta ostean Urdaibai eta Urdaneta taldeen artekoa. Kanporaketa bi horietatik Urdaibaiko eta Basauriko taldeak izan dira finalerako sailkatutakoak. Eta azken partidu horretan Urdaibai Eskubaloi taldeko mutilak irabazi dute finala puntu biko ezberdintasunarekin. Basauri 22, Urdaibai 24.